Hemen txenabil. Horratza jostoratzen sartu nahian. Ez da txistuakin ez da sartzen hau. Katxi lamar, ez dakit bizta galtzen nahi zen, edo segertatzen nahi. Ez dakit zeatik ez ditu beniten jostoratzen zulok haundiagoak. Katxi lamar. Ea, berrio emango jo, beste txistu pixkat, eta berrio saiatu behar naiz. A ber. Kali lamar, ez dakit betaurrekoa behar dituten, oso gertatzen zaiten, Kaka, zarra, naskatu naiz. Saio hasiko gea. Guazen. Txast, ibai sartu ari jaseituan, Bai, esperientzia oso aukiatari egin. Bai, eta esperientzia, eta ez da gostuna, Eta horri ireztio jartzen amua eta arrantza guten ez da, ari jakin, ez? Eta noiz atea aldegre bai hortzen bat txintxilika da hola. Zaiak erain bai, baino. Atea, ez? Bueno, zertan ibiltzea izordu nari kontua. Bai, ditutena da, arizko erretratuek. Ari eta hiltzik erabiliaz, pertsonaen erretratu ditu. Ze dotoria. Zenbat ari da hor? Hemen gontan, puan nahien kuadrontan dauzke, 1.800 metroari inguru. 1.800? Bai, esan errexit, jartzia pixei postatzek. Bai. Ze polita gaina poa nahiagor, Bai. Ona. Launak, guantxingo duna da zukaldean ibili, hilar batzuk prestatu, era berezi batian, eta aldi berian, igorre zautuko du. Ze artista da ikusiko zuen. Bueno, lagunak eta Igor, garatiko izuet, nundik noa ibiliko gean, hilar hauek prestatzeko garaia, bale? Ingo deuna da, hilarrak, aurrena ingo deuna da, tipulina goxatu, tipulin goxatu horretan hilarrak botako ditugu, buelta eta buelta, lehendabizi tipulina ondo goxatu, eta gero hilarrak bota, eta minutu terdi. Eta listo, eta utziko ditugu alde baten. Eta gero ingo deuna da, bi arrautza hauekin, irabiatuko ditugu, tortilla frantzesa antzeko bat ingo deu, eta botatzen deunian, buelta eman aurretikan, barrun botako izkio. Hilar desente, buelta emango deu, eta orduan tortillak emango hilarrik ez dakala, baina gero irikitzekoan sorpresa barruan eukiko, bale? Eta hori ingo deu, bi gauzakin. Lehen da bezi ingo deuna da, hemen, tipula gorrilla, baratzuria, ondo goxatu lapikuan, goxatutako lapiku hortan, baitare hemen, xixa hori hauek garbituta botako ditugu, eta salteatu ingo ditugu. Orduan, plateran oinarrian, hau jarriko deu, ohetxo bat izango balitz bezala, gainen tortilla jarriko deu, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da gero hemen, tostada berezi batzuk lagungarri jartzeko. Tostada egiteko garaian, ogile ingo deu moztu eta xigortu. Baina gero, gainen emateko, ingo deu gorringo berezi bat. Igor, ingo deuna da, zuringoak atea gorringotatikan, eta gorringoak hementxe jarriko ditugu. Eta hemen, inbiar dituguna da, 24 ordu utzi, soja, estilla eta piperminetan. Ingo deuna da, 3 osagaiak naztu, bertara bota, gorringo bertan utzi, eta 24 ordu ez gaituko gozai. Basika prestatuta, bale? Eta gero ingo deuna da, gorringo hori, tostadan gainen eman, lagungarri jartzeko. Ados? Itxura hona zen, Itxura hona. Venga, martxan jarriko gaituk, eta martxan jartzeko, betu, ni tipulak martxan jarriko ditu lapikotan, eta zuk emendikan abidez, ateako dituzu lau ale, batzui, eta zuritu eta txikitu, bale? Venga, hoi ire kontu, esan dakua, hemen tipula gorria jarriko ez martxan, eta beste lapikuan tipulina jarriko jau martxan. Beitu hau ondira, eta hau txigira, horrelaxe. Eta aldi berian, kontatu bihar diguk, nola iteken hori, bueno, nola da teknika, nola izena izazki? Teknika honek izena string art, izango zela sokan artea, eta bere nundik datorren bilatzen ibili nitzenin, irakurri nun, estatu batutako matematikako irakasle batek, erabiltzezula teknika, bere ikasliei geometria eta kurbaturak eta erabiltzeko. Hainbat hiltze jarrita, sokak erabili, eta sortzeien marrazkiek erabiltze zituen geometria eragusteko. Gero hori pixat evoluzioa bintzun, eta jendi gehien bat hasi izan, igual bihotz baten formain, hiltziekin, barrue bete,
olako dibuju egiten, baino baitare asko mandalak egiten. Mandalak egiten. Bai, ni hasi nintzen mandalak egiten, forma geometrikoak, dibujo ezberdinekin, baino gero batin ikusi nun retratu egite zehola. Oso harrituta geldiun nintzen, eta hainbat aste investigatzen ibili da gero, kontura unitzen, o deskurri uno, zeintzan iteko modua, eta hori hasi nintzen. Vale. Eta orduan pixkat autodidakta izan zea, o profesionalen batzun gana juntzea eta begin klasek hartuta olakoak, edo? Ez, autodidakta totala. Totala. Euneko eunion. Vale. Eta, Igor, adibidez, hor zeitea beti. Beti txuri biltzen eta, bueno, nahazu ari desberdinak sartu aldituzu, ez da? Bai, posible izango zen koloretako ari eginetie, baino neuri emaitza ez zaitain. Ez zai gustatzen egin beste? Ez, hori, porque ez da ondo antzematen zer deken. Kamioia, ari beltzakin fondo txurien gainin, hobetan antzematea, benetan ari gehala, itzalak, eta beste toke bat ematen jola irutze zait. Eta teknika hori, ikusten dugu, zaila dekela, ari fin horrekin, hori forma horiek emateko, eta hor bi erretrato bateatzeko, baino, adibidez, nola hasteaiz horrekin? Nundik no hasi berraiz ariak pasatzen, adibidez, begi horiei intentsidatea emateko, betaurrekoa margotzeko, nola inberdek harin bitartez? Lehenengo gauzek, jartzixea den 250 puntapaz tokia proposin jartzia. Horria nahiko lan ematen. Osa, buelta guztin jarrita zeudekenak, danak etzekate distantzi berdina, batzuk desberdina zekate? Ez, iguala, baino, karo, 250 iruditzea beti. Bai. Orduan, lehen sortu nituen alako plantilla batzu, jakiteko, konkretukin nun jarri berdituten. Vale. Eta ja baino hori inda gero, azten ez, marrazkile reparatzen. Hortako programa informatiko bat erabiltzet. Vale. Etetena da programa horren bitartian, ajuste batzukin, distantzien, lehenengo plano izetie, gorputze ikustie, olako gauzeatzu kontutan euki, eta gero programa horren bitartez, generatzet lista bat, batzutan, igual, 2008 zenbakiko lista bat. 2008 zenbaki, eta haridek esateie hiltze bakoitza zenbaki bat eukiko espezatzea, ez da? Orduan, lehenuo sortu eten lista hori, inberdetenaek, papel batzutan imprimiu, hemen daugete gurre, eta baitu. Batetik 60 gero. Hola, 2008 aldiz. 2008? Adibidez. Ai, ama. Bai, oso lan eharra. Eta, oize, pazientzi pixatu kiberko, ez da? Burugo horra. Bai, pazientzi jasko egizaukea. Burugo horra. Burugo horra izan berde, tope hor. Bai. Gero baita ere saiatzen aukenaek, igual, ordu erdi jardun, ari jartzen, deskantzau, beste zehozein, beste ordu erdi jardun, tiporta. Ze bestela biztire galduite, eta diskuratzi errexoek, eta mehin deskuratzen baiz, geho gata ez dakit nuin deskuratzen zen, gata martxa atras horritea, inberdek ez dakit zenbaten kanpo atea, eta... Bai, zati gertatzen da, ni olako horri bat daka zenbakiekin, eta ez nahi behitzen, eta behitzen, laro eta bitik, egun da zazpira, eta segitzen, baina bapaten konturatzen naiz, hemen laro eta bile daula, baina bi fila berore laro eta bile zola, igual bi fila saltaitu dela kolpea, ordu natzea, inari jebildu, desenteko... Eta, hoi dena, zenbat tardatzen deko olako bat itena, ez? Hoi pauan nahi teko zenbat tardatu guan? Hori, nola ari desente hauken, horrekin uste, 13 ordu inguru tardan ditula. 13 ordu, Bai. Eta dana jarraian ez, ezatek pixkanak ajuta izela ite. Bai, hori da, gero gaina ari jere oso fine da, orduan batzutan puskau itea. Ja, eten itezaik eta... Horiek. Eta eten zezaik enean, ja, dezeiten jute zaik, edo lotu iten da pixkat. Zaiatzen nahi starteka, 2 putapasetik behin, 2 bueltean bat eixot, hola eten ezki hor, freno bezala erabiltzeko. Baino alare batzutan saltau diteu, pasentzia galtzek... Eta hiltzen bat ateatzen basek eta hortikan, nia! Hori etzai gertatzen, ondo sartzitu giltziak. Ondo sartzitu giltziak. Hasieran hortako baitare, egur, lodillo ibiltzen nun, baino hain ja froga batzu egiten da ibili, bildurre galdu, eta kontura nahi segurre fino izen dare, ondo gelditzeala. Baitare, horren besteko tentzio estillo titen, pixke gutxillo. Tentzio gehiak egiten dio genian batzutan, horretortzek edo trizkantza egoa, eta? Baita egurre doblaure. Ja, dana huevo atzen bezala ez zaikola, no? Hori da. Orduan, hori da, ez da bakarri ari jartzea. Oso flogo jarri ezkeo, ez du formaik hartzen. Eta gehi egiten zaizkeo, hiltziak atea, etxe, no? Dana bezala, bere puntxua berdik, ez da?
Vale, eta Igor, hemen adibidez, hor ikusti dut erretratuak karrikela, erretratuak karrik egiten o paisaiak egiten o beste modu mota bateko marrazki egiten dituke bai, edo? Justu teknika honen bitartez, egin izan ditut pertsonanak, animalienak, eta gero frogatzen ibili naiz, eta adibidez, zuaitzak, landaren bat iteko modu neukiko nuke, eta baita ere, edifizioek edo itxiek, o posible izango zan. Bai, behindik enolako ikesti enkargau. Guendik estegen. Eta ze iten den lana, enkargo bitartez edo nola iten den lana? Bai. Osea, hobi bat baino gehiagoek hau. Bai, lana egazera nahiko informala zinitzan. Bai. Nibili nintzen bosturte Zentro Amerikan da Ipar Amerikan bidaiatzen. Tan hasi nintzen, artiza basokatan, makrame egiten, putzira da lepoko. Indan itxo ni makrame bai, izunez abokado zen noiz baiten indi, jat. Baina hori, jaberito bat, Eta pentsa zein ditenik ezer gauza gehiago ikan. Baina polita Bai, jata kopiloekin, eta kontuatzeiz, da pulsera indakak, edo jaberua, edo txintxilikarrin bat, edo... Tani horrekin hasi nitxoan, eta behin ikusi nun neska bat izala, bihotz formako kuadro bat iten, nintzikin da, arilekin da. Atentzio, tentziten da, hortxe fitxautala garun. Enamorauta ongo izan. Bihotzakin da, Baina, nian orduan bidaiatzen ibiltzen nintzen, orduan ezin nintzen ibili egurrekin dalde batetik bestea. Eta ja baina Euskal Herrik bueltan nintzenen, erakinun probatzen hastie. Eta hasi nintzen mandalakin, eta gero honekin pasau, eta baina arte gehiena pertsona nahi dut. Baina, hoen dauget kapritxo bat. Nahi dut, bat itiola pixe berezio, baina nahi dut, Euskal baserri bat itio kapritxo hauket. Ibili naiz, hortiken... Baserria topatu aldek? Ez, ibili naiz batzuk behitzen, eta adibide bezala, eta baino oso komplikau da, porque erabiltzeten programi dau, pentsauta, retratu egiteko, orduan ja... Forma zuzenak eta... Hori baino gehiago, etxe bateko igual lehiotan, da reflejo asko, da bigak, da egurra, da... Xa komplikau itezatek, baino lortuko ez. Eta hori ze, igual beste programa biardek, edo hori adiez programak inda daude ja, zu programa berezi hori deskargatu dezu, eta hor programan sartzen dezu, nola sartzen dezu marraz retrato bat bertara. Kasu honetan, da programa bat online da ona, eta nik erabiltzeten bakoitzien, ordaindu berra hoket. Ez da aukere gerosteko programa, oso dukitzeo zeure ordena horien, orduan lehen froga askoin berra ukitzitu. Ja batean ja junta ondo iteko, ez da? Eta orduan horren arabera, neuk erabatea pixe moldau inber. Programa horta erabilerin iti dauden ajuste hori da pixet moldatzen junberko nauk. Eta hor, adibidez, programa hori erabiltzeko garaian, izuziten dezu, argazki bat atera eta argazki bat horreten dezu, o lehen dabizi marraztu iten dezu, o nola kudeatzen dezu hori? Normali jentik ja behiek argazile bialtzen xibe. Gezate jotena da, saiatzeko argazien, argile frentetik eukitzie, itzalik ezeotie, eta hori hartzet oinarri bezala. Batzutan, argazki igual atzegin da honak kendu, olako akuste txiki batzu diti hausket. Pixka moldatu ite jo, hau moldatuko, eta hola ondo iruditzen zaik, ez, tal? Hori da, bizerukin itzen, da esatei, pixe gertu okuna, eta atzekure ikustieo. Eta horren arabera, beha guztua da honin ja, aurrea. Ja, aurrea. Eta hor ja, eta 2000 metro ari erosi, eta diz da, Bai. Katxila, ama. Ona, oso txuguna dituk, egia zan, berezila dituk. Bai. Bueno, launak, hemen, lehen dabiziko urratzak eman ditugu, tipulina behitu hemen dakau, suabe hau, ez diu kolori emango, hau goxatuko dugu, baina suabian. Eta hemen, dakauna da, Julian eiteko, hemen geho sartzeko xixa horik, hemen laga, pikatutako baratzuria, berandu botako jo, ja tipula nahiko goxatuta donean, orduan botako jo, bale? Eta ingo deuna da, bitarten, erreportai bat ikustea jungo gaituk, bale? Zehazki jungo gaituk, Gerri tabernara, eta bertan prestatu du zerbait, goxua, ikusiko zuen. Kaixo Joseba Arratsaldeon, Emiliano eta Mikel gara, ongietorri Bilboko Alde Zaharrera eta ongietorri Gerri tabernara. Lokalaren izena gure kalearen izenetik dator, Gerriko egin kalea.
Gerri tabernan, goizean goizetik, gozarirako aukera zabala eskaintzen diegu bezeroi. Eta Bilboko Alde Zaharrean gaudenez, ezin dira falta gure pintxobarra eta momentuan egindako mokaduak. Hasieratik, duela urtebete, argi geneukan gure karta produktu honez osatuta egongo zela eta hartzekoa izango zela. Horregatik, egunero egiten ditugu kroketak, 5Jko urdaiazpikoarekin, Argentinako enpanadillak ere egiten ditugu, eta txahal saieskia gisatua tripakiekin. Baina gure plater guztiek daukate puntu berritzaile bat. Horretarako, Emiliano Zerbidio sukaldaria dugu, duela urte asko Bilbon bizi den argentinarra. Eta beti arduratzen da gure sukaldaritzari nazioarteko puntu bat jartzez. Gerri tabernan, tradizio eta modernitatea bat egiten saiatzen gara. Hainbat tokitako sukaldaritza uztartuta. Argentinakoaren eragina agerikoa da, baina badago Italiako eta bertako gastronomiaren eraginik ere. Beno, eta gaur aurkeztuko dugun errezeta, arrakasta gehien izaten ari den gure plateretako bat da. Patata krema bat, tuterako orburuak konfitatuta, boniato konfitura eta galeper arraultza. Ea zer diritzo zuen. Emirekin gaude, eta bera da hemengo jabea eta sukaldaria. Errezetarako tuterako orburuak beharko ditugu, horretarako garbitu eta konfitatu egingo ditugu, konfitatu ondoren erdibitu eta plantzan markatuko ditugu. Bestalde, 4 galeper arraultz plantzan jarriko ditugu, olio pizka batekin eta gatz puntua eginda. Eta orain aurkeztuko dugu platera. Laukizu zen formako plater sakon bat hartuko dugu, lehenik etxean egindako patata krema jarriko dugu, gero plantzan markatutako tuterako orburuak, eta ondoren mokadu guztien gainean galeper arraultzak jarriko ditugu. Platera hau Gerri tabernaren islagaria da. Bertako produktuak, errezeta tradizionalak eta berrikuntza puntu bat erabiltzen ditugulako. Gero, etxean egindako boniato konfitura apur bat, amaitzeko trufa birrinak gehituko dizkiogu dekorazio gisa. Hon egin! Beno Joseba, hau da emaitza gure tuterako orburuak. Zuen zain gaituzue Gerri tabernan Bilboko Alde Zaharrean. Agur! Ai, ama, ze itxura orburu horiek, garreperran arrautzatxuakin, eta gero trufita, eta ai, ama, ze itxura. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten. Guriakin jarraitzeko, hemen gaude, tipulina noizbinka guelta txiki bat eman, da esan dizut, hau xu baju anin behar dugu, eta gero, hilarrak, pare bat minutu, nahiko, auge txingo. Eta hemen ikusi zuela tipulina nola izagun murrizten, tipula barkatu, tipula moria, noizbenka buelta batzuk eman, eta guainin behar deuna da, perre txikoa garbitu, eta gorringoiek ontzen jarri. Bale, zemuz moldatzeik gorringoa zuringotatik banatzen da hola? Venga, guain ikusiko ja gorduan. Venga, eakutziko nik truko bat errez ingoituk, ikusikoek. Lehen da bizingoekena dek, behizak, ontzi hontan bertan, estilla bota, dena, pipermina dena, eta sardezka batekin pixka nahaztu. Eta gero ingoitukenaek. Bi arrautzak kaskatuta osoikan bota honea, bale? Eta gero ingoikenaek gorringoa harrapatu, eta bertan laga, bale? Basio batrikin baina bat arrautzakin gora eta bera, baina askotan puskatu iteituk. Baina hola errexaek. Ingoikenaek puskatu, bertan bota, eta gero gorringoa harrapatu eta bertan untzi, bale? Eta nola, honea ez dugu pasako geho, zukuan bertan lagako dugu eta gorringoak bertan pasako dituzu, bale? Eozen kezka, galdetu, bale? Eta nik jungo naizena da, xixa garbitzen bitartian. Bueno, hemen hartuko papel pixkat, puntilatxua, eta txiri-txiri, txukun laberria perretxikoa, bakizue, geho lokatza hau ian etzei inorri gustatzen da, Zalda ala, Bai, ez da jarra gelitzen. Ez da jarra izaten, zuen perretxiku goxua, aurra sartuta, kras, mikatxin da, martxirlak indare bai gertatzek, ondarra eta ni. Horregatik, ondo garbitu berdia, bale, hoi nik emango garbitzea, oso ondo, eta bestiare bai. Bueno, eta kontatu pixkat, adibidez, erretratu egitituzu esan dezu guain arte ia danak, ezta? Bai. Danak tamaino hortako egitituzu, o txiki txuok ero egitituzu, o? Pixke txiki joak izan ditut baita ere,
arpei bakarreku balimaie. Vale. Zati, bestela detaile galduitea. Ja. Ni saiatzen naiz beti danetan, aldeten neurrien begiradie, oso intensu izetie, begitako tono ezberdine, da harrapatzie. Orduan hortako, tamaina minimoa eskatzen. Normalin, arpei batekin, 50 zentimetroko diametrukin, hileike, baina ja, bi arpeikin. Baina hortik gora izan behar, eta bi arpegia ja hundilagoa izan behar du. Bai, Vale. Eta hau baina hundioko bat egin dadakat, eta arezan 2.200 metroarekin indun. 2.200? Bai, baina hori izan zoze berezi azokatako bakarri erabiltzen nuna. Etxe baten jartzeko hundixamarra aukeran. Adibidez, indekena hundilena zenbatekoa indek? Arez azkan diametrua 30 zentimetro uste, eta 2.200 metroari. Ope. Bai, lane harra eman zixeten. Bai, ez da. Hau are erretratu izango ban, ez da? Bai, hori izan zen Lid Hernando Abeslaie, Bele proiektu aurkeztu zunin. Bai. Hori aurkezteko argazki bat jarri zuen, sare sozialetan, iratxe txandi egindako argazki bat, eta ikiagarri guztau ziten argazkia. Eta, esan, hau, inberra auket. Bai, bai. Osea, hori etxien eskatu, horri berotitan. Ez, hori kapritxu zentzen. Gaina zan, reto bat, porque zan, beha rubia zeugen hile garai hortan. Gau, txuri behutin izan di zaiago, da. Kamisetak, testu zeuken, bezarkan azazu jartzezun. Orduan, izkilekin ezekun lehin gabe neuken. Orduan zan dana, nire burui harrika jarduti bezala, horren beste guztau zitzaten argazki egin berreukin nula. Esan nuen, bai, egin berdiak. Bai, mena eskau nien, bile, emantzeiben, da hain nun, da guztua gildun zen. Ona. Bueno, eta historia hau guztiak, nun eskatzizkikiri jendia, nun dino, ez dakit sare sozialetan, operitan, o azpeitia irebila gute dituken, bakasun lekun badelanean ibiltzezean, ez, hori etxin jarrutet, nire taiertxuan txaduken montauta, baina ibiltzen ez artizau azokatan. Zaiatzen ez gehien bat Gipuzko mailan izena ematen, azoka ezberdinetan, tarteka Bizkaira o Nafarrura joan izen naiz, baina, gertu izeteko Gipuzko zaiatzen naiz. Azoka batzutan hartzei zuen, beste batzutan ez, orduan hartzen abenin area juten naiz, eta jartzitut azokan, jende ezagunen retratu. Nire helburu da, jendik ikusten nin, adibidez hau esatea, poua nahi edie. Olatz Salvador da, la jende ikusteu benetan, zematea inoko ondo geldiukoan, behaien familiko batena, o eskatze bali maibe. Claro. Eta hor deko, haiek ez zeudekan erosteko. Jendiak ez dik erosten hango erretratu, horiek ez dik erosten. Ez, jenditei, horiek dituk muestra bat, hori da, jenditeuna, gero, o korreo bidez edo WhatsApp bidez, argazia bialtzixit, eta gero esatei abitu, argazia oso iruditzen, da esatei ontan, zai oso ondo ikusten arpeie, beste baldaukezu. Dago akordillo batea iatzea, eta ia guztuan haunin horrekin, bialtzeiot eskema bat, nola geldiuko zan, eta ia guztu izatoz gaudenin, martxan hasten naiz. Eta hor pentsatzeiat, presioak tamainoagatik izango ditukola, eta zailtasunagatik ere bai, edo tamainoa gehien bat? Ez pentsatu, eta nahi, antzeko presio zauge, taitola esati bau eden, o bai. Bai. Presio dek, 240 o 250 euro, hor txei biltzen da. 10 euroko gora beran. Gero baitare pixo gehiago jaiotzi daukena da, nik hauek ez ditutela bialtzen korreo bitartez edo. Bilagun behar da. O edo nijun eramatera, o erdibidin geldiu. Ordu nijun berbali maete matea. Urrutia jun berbala. Oso korratzea, bai. Gutxinez amaiketakua, Galtzeko manori gurrutia eman berba, bentsatu autopista bidiak eta gauza horiek. Hori da, hain delikau izen da. Claro, ez nahi bialdu... Beste egun paketekin batea furgona baten alde batetik bestea moitzen. Gai genuen magal jun, lasei jun, da ziurtatzi ondo ahi hauko ala. Ze ona. Ba, eta gaina behaiekin tratu hain, da aurrez aurre hon, eta... Horiek. Ona. Bueno, eta, hau, noiztikan hasi itzan iten? Zenba demora sola hau takuak iten? Lehen mandalakin hasi nitzela, zazpi bat urte iteu. Eta ia retratukin, igual, 5 izango ziren. Laupa 5. Bai. Gaina... pandemi garai esan, así que... Eta lehenengo retratu inuna izentzan nire kuadriako baten alabana, esan nio, hola, retratu inberdixia da. Uste aldi gira alabana egiten da. Bueno, intzak,
Asko igabe. Gero pentsatzen zuen, bueno, zer gauza ertengo zula. Gero ikusi zunin ze ondo geldiuzan, oso harrituta geldiuzan. Oso guztua. Uar patu altzian, arek, berronda horreta marrero, Are, favoritzean behar nahi, ordu... Hori, guan, praktiketan zeolako, praktiketan zeolako. Baina eskatzen bali beko horrako, hori, dudik. Ondo. Bueno, eta hau ire ogibide bilakotuko, zure ogibidea dakazu eta ogibitzea aparteko lanak egiten? Bai, bueno, hau, nire ogibide da, baina hortaz aparte, Azpeitin, estetika zentro baten, masajista bezala jardute. Vale. Bai, Jon eta Maikar estetika zentruen, nire gela bat dauket. Bai. Eta, masajista bezala jardute, eta azten zehar, eta azte bukaeretan, aldetenin, azokata jute nahiz. Ona. Geldikan ez aiz gelditzen, ez aiz geldikan neotek noi dagoa, Ez. Ondo. Pobretik gertetzen, zaila berno. Zio erresa baino. Bueno, higo xatzen jarraitu gau ide garrantzitsuena. Askotan geho, aberaztuta triste bizituk eta batzuk, Eta hiri, humorek nik uste zaik beti, ez alde gala. Zaiatzea. Hau zein berdixiat, naztu? Ez, guainin berdi hau nadek, behitu, esan diatena, hauela, ontzen usten deu, egun batetik bestea ozgailuan. Vale. Gulanen iten deunean ez dugu bigorringontzako hainbeste gaten. Egor jarriko genitun 8-10 gorringo. Eta gero ikusikoek hortikan atatzen dira gorringoa testura berezi batekin, ja sabore berezikin. Eta horingo deunea da, hau gilan untatu, gure platera laungarri izateko. Vale, eta gaine nahi txoitxiki batek bai esan dit, iten dituzula, hola, masaje kapilarrako, gauza ez bereziak, ez da? Bai, hori de bai, antxe estetika zentrun daukeu G-Spa bat, gauze bat, azpaldi, sare sozialetan da, nahi komodan jarri da, zuetzan da zaude, eta da, buru garbitzeko iturri bat bezala, baina olako aro bat dauke, aru moitzen jutegea, eta txorro txiki batzu botatzen xizu, aru jartze deu kopetan, eta gero hor bitartin, buruko masaje bat ite deu, buru garbiu, bai eskuz, hainbat trena diferentekin, oso masaje relajante emate deu, eta horren antzeko ele horrien ASMR izenekuen. ASMR, eta zerrek hori zehazki? Hori da? Masaje sensitibo bat bezala, horlaztezula baitare, ukimenakin eta entzumenakin. Zarata ezberdine ateatzituzu, musika relajantiet, eta biltzeitu oso tresna ezberdinek, bezeruen hainbat sensazio relajante lortzeko, adibidez, lumak, hileako zepiluk ibiltzeitu baino ez egin bakarri, baita ere sorbaldatan, edo bizkerrien, makillatzeko brotxak... Ekarri aldeko lako ikan, xeiko na momentu irregitan etxo, eseitzeko. Hortako igual beste programa. Beste programa berraldi. Karriko ju beste programa batean, karri katxarruak, Bai, gaina, Azpeitin ingurun da beste inork ez dauke da, jende oso harrera ona hartzen nahi da, oso guzti hartetzen. Nola deitzekela esan dek? G-Spa. G-Spa. Eta besti ASMR. Ingleseko sigla batzu ditu. Vale. Eta hori Azpeitin bertan orduan, ez da? Bai, hori de, Jon eta Maikar zenturen. Vale. Hartu jakordu bat, baina bantxe, hori daztatu berrazeganik. Bai. Ona. Bueno, launak, hemen txe, perre txikuk garbituta. Beitu hemen tipularez, eitxurakan, Hemen dijoa, zuerditan, suabe. Eta hemen ningo deuna da guain. Beitu, batzu ja bota guain. Batzu ja beti berandu botatzen zio, eta gehien batola txikituta honean, bestela erresa da batzu ja erretzia. Eta erretzen bada geho ja, ez da dio zapore honan galitzen. Eta ikusi zuen hemen bati handakatau, suabe, potxa inda. Ingotena da hor gero bota hilarrak, buelta bat eman, eta tortilla prestatu. Hau, garbitzea, bale? Zuringo, gorringo keharkia, teaituk, aurrenengoan, Bai. Teknika, gustatu zaik teknika, errexodek, esku garbi uki berdia, hori bai, Bueno, hemen txe, esan dakua lan asko aurratu ditugu, utziko hemen batzu ja pixkatitian, gero botako ditugu hauek, eta jarraituko dugu iten gure errezeta, baina jungo gea beste erreportai bat ikustea, bale? Zehazki jungo gea erre jatetxera, eta aurrekoan egon ginean, earraintzigun gaurre seguru baietz. Oazen bertara. Kaixo, Joseba, ongi etorri berriro ere erre jatetxera, gu Obraian eta Nerore gara.
eta gaur garaiko produktuekin egindako errezeta berezi bat probatzea ekarri dizu. Erre iriki genuen nuain dela urte terdi iaia, Obraian, nire bikotek eta nik. Eta, bueno, erre aditz, euskerako aditz hortatik dator, ez? Parrilla eta, bueno, teknika hori asko erabiltzen dugu. Hemen iten dena da merkatuko janarie, eta ezkigu etiketa gustatzen, baina egia da, bueno, nire bikotea mexikarra dela, orduan beti daude gesto eta gusto batzuk, mexikarrak. Daukagu karta txiki bat, esan 8-9 gauza manejatzen ditugu, eta ia egunero aldatzen dien gauzak die, ez? Egunero merkatua juten geha, orduan segun zer ematen digun lurrek edo itxasoak, hori daukegu kartan sartuta. Gero baita ere menu berezi batzuk dauzkeu, menu degustazio berezi batzuk. Errejatetxea sartzen zan momentun, barra handi bat aurkitzen duzu, eta hor maitxo batzuk daude tokiagean informal xegoa dalako, musika altu xegoa aukitzen dugu, baina oferta berdine daukeu bi tokitan. Gero sukaldetik pasatzen zea, eta iritsiko zea errejatetxera, ez? Txoko nahiko politxe, oso tenuea, oso kalidoa, eta hor nahi dezun produktu guztia degustatzeko. Bueno, eta egun hauetan, etorri den kliente gehien gustatu zaien plater bat egingo izuet guain sukaldean. Bueno, hemen gaude errejatetxeko sukaldean, eta gaur egin dugun errezeta, izango dira ilar malkoak, parrillatik pasatuta, eta legatz kokotxak ere parrillan. Lehenengo pausoa izango da gogorrena eta luzeena, ilarrak aletzea. Behin danak aletuta daudela, azal horrekin eskaldatu egiten dugu eta saltsa bat lortzen dugu. Zuku guztia atera arte. Zuku ateratakoan gurin pixka bat botako dugu. Hori izango da gero ilarrak eukiko duten saltsa platerrean. Ilar malko hauek oso produktu berezia die. Guk martutenen daukegu goiatz baserritik gure hornitzaileak dira eta bertatik ekartzen ditugu. Oso zapore fina daukate eta gehien bat krujiente hori oso gutxi sukaldatzen direnean ikaragarrizko esplosioa sortzen dute ahoan. Eta bestalde, kokotxak, botako dugu batzuri olio pixka bat, parrillan pasatuko ditugu, eta gero binagreta pixka batekin sukaldatzen bukatuko dira. Osagai hauek nahiko delikatuak dira parrillan egiteko. Denbora gutxi behar dute, gehien bat ilarrak, eta kokotxak esan oso puntu berezia daukate parrillan egiteko, eta kokotxa asko egin behar gaizki bat ondo ateratzeko. Bukatzeko, saltsa berotzen jarriko dugu, gurin pixka batekin birrinduko dugu, eta ilarrak parrillatik pasa ondoren sartuko ditugu bertan. Behin egosita daudela, platerrean jartzen hasiko gara, eta kokotxak berriz ere berotuko ditugu, pil-pila aterako diegu, eta platerrean jarriko ditugu. Nik Baskulinari Centerren ikasi nuen, behin unibertsitatetik aterata, Obraian nire bikotea zen, eta egon ginen batera lanean 5 urtez Gatxupan, Grosen baita ere, eta horrek aukera asko mantzigun, bai Groseko bezeroa ezagutzeko eta bai bezeroak gu ezagutzeko. Joseba, mi esker bisitatxo honengatik, espero du platerra zuen gustoko izatea, baina guk uste dugu hemen falta dana dela zuen bisita eta daukeun guztie probatzea etortzea. Eskerrik asko. Agur. Hau pabikote eta hoi errezeta indezuna, ilar goxok, kokotxo parrillatik pasata, ama. Eta, gatxut pati pasatuko zeatela, gatxupan earki jatea, egia zan, eta zuenan, hain bezain ondo edo hobeto. Bezarka da ondi bat eta jarraitu horrela goxatu alazten gudan hoi. Gurian jarraitu berdeu. Beitu hemen, tipula ya nola murriztu dian, batzuak bere itxura daka. Hemen ja, xixa botako ditut. Hola, eskukin mostitu ni normalen xixak hartu, moztu, eta berta botatzen juten naiz. Eta beste aldein berdeuna da, beitu, 20 horiekin tosta batzuk inbiar ditugu. Igor,
hemen dakazu, zerradun labana, moztuko deu xerretan, eta hemen jarriko deu lapikotxo bat, eta pixka xigortuko deu, ogi hori. Ze, lodi eratako da? Ba, hola, sentimetro batekoa, hola, bai, hola. Aurrenengoak kendu, hoi, geho, sukaldari jaten dugu beti, eta geho gainuntzeko hemen tostatuko ditugu, bale? Hau behotzen jarrikoet, bale? Eta hemen bai, behotzen jarri berdet, eta hilarrak bota behar ditut. Eta hemen xixak, dana martxan dago. Eta beitu, hemen indeuna da, ekarri beste gorringuak. Eta beitu, hemen gorringo hauek, gu jarritakoak nola dauden bigun-bigunak, eta beitu hemen 24 orduan, ze gertatu dan. Gogortu inda, gogortu inda. Oingo deuna da, geho, ontzi baten pixka puskatu, eta geho ja, ogilan eman, igurtita, kusiko ere gauza eharra. Gutxi, ni sortzi bagorringo jango, nizun bat abestian atzetik, baina tostatxua egiteko da, lasai. Bueno, hau botako debonea, martxan jarri, eta jarraitu berdeu itzeiten, Igor. Bai, eza. Bueno, badakit zure ferita eta jutezianian, etxeala bakarrikan historio horiekin juten, gauza gehiago ere matituzula, ez da? Bai. Zer topatuko deu zure postuan? Bai, makrame egite, diala ariakin korapilu ginez, pultzerak eta lepoku egite ditut, gehien bat, eta baitare harriek eukitze ditut. Gero neuke harri horiekin pultzera da lepoku egiteko erabiltze ditut. Igual sokan barruan gelditzea harria, o no ez? Batzuk eukitze dituzte, pentsa, hau harrile dala, batzuk eukitze behor erdien ranura bat bezala, eta harrile orkateatzeko, eta beste batzuk, ezer gabe. Igual borobilek, tanto formakin, eta hori batzutan jendik olaxe erosteitu, minerala kolekzionatzeitu lago, eta beste batzutan jendituna da bere guztoko harri bat hartu, da esan honekin igual diezu lepoko bat. Eta hi moldatu eta jok. Hori da, ze kolorekin nahi duen, ze tipotakua, eta ja, pixe personalizau egiteitut lan horiek. Egitekena gehiena ia dana, ikusteaten ez personalizatua gauza asko, ez da? Asko bai, gero gauza atzuia de serie bezala egiteitutena, pultzera modelo batzuk, da nire ezaugarri fijo bezala dienak, hori beti eukitzeitutenak, baina gero baitaren gustatzen zait, pixket improvisatzen. Nahi gertago izentzait harri bat hartu, harile jarri, pentsai ez gua. Ondoko pultzera eharrein berde, korapilu iten hasi eta lepoku iten bukau. O alderantziz. Lepoku iten hasi eta konturatzeko, hone pultzera ez dela itxura hori dauke da. Eta venga. Eta zuk adibidez ikusten dezunean zehozen makramakin inda, ikusten da zure ikutua dakaera, errez antzematen dia? Nino bai. Ikeu bai. Bai, gertago izan zitzaten behin, leheno komenta izut, estatu batutan, da Zentro Amerikan da bidaiatzen ibili nintzen, eta behin Kalifornian neola, kafetei baten non, eta neska bat ikusi nun makrameko lepoko batekin. Bai. Eta ezagun egite zitzaten lepokua. Izatek, ni moldatutako emateik. Bai, eta pentsa, ni indago, fijo, baina baitzen nun eskita, ez nun ezautzen, ero hazen jun, galde hori nio, eta nondik noan lortu zuen, eta bai izan, ni urte beten lehenuo, Antxe, Kalifornia, neska batei saldutako lepoko bat, bere lagun bitartez behan nahi hau zala. Baina bai, ezautu inun. Una. Bueno, hemen txe, bagitxestik, Bai. Dana martxan zekau, hauek ikusi zuen bezala, vuelta eta vuelta eman ditu, eta listo dazkau, tortillian barruan sarteko. Ikusiko zuen ze tortilla berezilei miardeu. Hemen inbiardezuna da, behitu, bi gorringo txok oiek atea, eta ja masatxua prestatu, gero emateko. Igual, bai, bentsat atea hortikan. Hemen utzi, igual ez puskatu, gero hartuko du gorringo erdila eta emango jo erdila bakoitzai, bale? Hortik atea. Bale, eta hemen honek hau zeituan itea, Perretxikok, izerditan azten dianian, izerdi guztia bota baino lehenuo, inda daude. Bueno, eta urrengo azoka, noiz dakak, aurten zemuz zetorreku da berria? Bueno, nahiko ondo, nahiko movimentu eotea, azoka desente eoteie, gertatzen abaitare artiza basko daudela, orduan batzutan hartzen abe, o beste batzutan ez, baina amendik egun gutxi barru handoain egongo naiz, maiatzan 3. Vale. Baian Santa Kutzadiela da festa izeteia, eta gero baitaren maiatzien 3 azokan egongo naiz, bukaera aldea dala, gero beste batzu baindiken pendiente hauset. Izen ematezu, eta igual abisatzi zue, biru azten lehenago. Oleko ateatzen bada, o ez da ateatzen, o segun nola dikoan. Hori da. Vale. Eta sare sozialetan nola topatuko zaitu? Eta bai, nire kontu printzipala da
Instagramen Igor Aranbarri, nire izena, handauzken nire lan gehienak, azaltzeienak, edo bestela baitare Arriari izenakin. Arriari. Bai, zertenia ziren. Arrilla eta arilla. Hoixek. Vale. Eni burua zuen egau. Bueno, ondo ziok. Eta horrekin baitare beste kontu dauket Instagramen, respaldo bezala, nire kontu jakea, gauzer pasazio, eta Facebooken ere bai. Bikain. Bai. Bueno, badakizuen, nun topatu hor duen Igor. Bueno, hauek hemen xigortu ditugu, pixkat, ikutu txiki bat ematea zan. Betu, goiara hemen txedakazu. Vale. Eta guen izan dako, hartzen dezu gorringo pusketa bat, jartze jozu hemen, eta untatu ite jozu pixka, bale? Jo, plateran lagungarri jartzeko. Venga, hoi zure kontu, hemen esan dakoa, hoi, ja izerdila bota du, eta hau dakau listo, hemen gainea arrautza batzu bota eta errebuelto bat iteko, eharra izango zen, eharra. Baina gaur plateran azpian jarriko ditugu. Eta hau, bain, hemen jarrikoet, tortilla egiteko eskura. Eta adibidez, perira, zenbat erretratu eraman goituzu? Ba, normalin, lau eramateitu. Karteka baitara, igual, 3 emateitu, da mandalan bat sartzen dut, baitara, naiz da horren beste jendik ez dituen esatzen mandalak, nori gustatzen zait baitare, jendik guzti beste gauzatzu ditutela, eta baina bai, normalin lau 5 kuadrokin egoten izan txe. Vale. Eta izen, baldakazu baten bat esan dezula, hau da izin nun kutxunena, o berezilena, edo... Ni ezagun nuke, azera xamarri ninuna, izentzala lehenengo pertsona ezagun ninula, eta gaina azpeitiarra zan, Jose Lizaso bertzolaien ninula. Vale, Lizaso ondila. Hori da. Ona. Eta bai, are ezagun nuke, berezilena izentzala, zane lehenengo lana izen, etzan ari gehiena beri izentzuna ez dara, baino azpeitiarra zan ez da, kariño berezile diot horrei. Ona. Bueno, hemen txe, bani joa, betu, hemen oli jo bota, ez dakik gehiagi bota eten. Betu, soberakuak enduen behar deten mendikan. Soberakua, hemen txe, untzi hontan jarrikoet, tortilla frantzesaiteko, olio gutxi berdet. Bakarrikan, ez pehatzeko, aina. Gero hemen goiara bat eskura behar det, botatzeko, vale? Eta bani joa tortilla txuete. Hori ze, berezila, gorringo hau, Zeu zai erragan, Hola, soja, eta astilla, eta gauza erra. Hoire, irunetzako beste iruinitzake bai, Bueno, hemen, tortilla botako idea. Eta zea zagat, alduiak, hola, lan berezin bat gaureten. Bazakat bat, hemen, neko bereziana baitara. Bai. Egera guzteo. A ver. Indi jasue gaurre trampaen bat. Ai, ama. Bueno, hemen ondo tatzen inda tortilla. Ja, horrekin da, tortillakin batean, nerviosa hau jartzen, Beitu hemen jarri berdin nik hemen nola. Zautzan litu erauek. Aila, letxei. Ai, ama. Ia izi artista. Ona. Sonatze ziatek. Eskerrekoak ezain beste, baina bestia etxean ibiltze gueltaka. Ai, ama, Hau iretzakoek. Ona aiz. Eta zenbat tardatu egoriten, a ver. Ordu batzuk bai, honek tonto, 1.500 metroari ingureo beri izan ditu. 1.500 bai, Eta honek dauken berezitasune izan dek, ari bakarrak inindetela. Hautsi gabe? Hautsi gabe. Ia izi fenomenua, ia izi. Eakutsi eskuan, eakutsi jendia hori, ez tegunen olakoak ikusten da. Ize ona. 1.500 metro, osea... Andaluzia gunda vuelta, ze ona, Ona, bigotia eta ana indiak eta, artista aiz. Bueno, hau hemen ligatea berdiat, ja, lehortzen nahi zaiteketa. Ona, a ber, eskerrik asko, guain, justo honekin itxiok hemen esku artian, a ber, ateatzeiten hau, ondo. Txak, oideko itxura ziragena, tortilla horrek. Ai, ama, eta guain, tostadita pare bat jarri onduan, bota ja bosteko, tortillakin harrapatu jaketa. Ize hona, benetan, Gaina nahiko jarriak nahiko ondo. Gaztio eta nitxoki. Ona. A ber, hemen jarriko ditugu bi tostadita hauek, horrela xe, beste bi hemen, hor jarri berdiuna da perexil pixka gainean, eta gure rezeta indio. Tortilla igerrez beteta, eta hemen perexil da guzti. Eta inberditenak hau hartu. Oin, erorita, harin japuskatzeko moguan. Bota.
Eskerrik asko, nauzi. Ai, ama. Earrak ikusteko jaio nauni. Eskerrik asko. Earra artista dakauna hemen. Igor, Azpeitiarra, nauzi. Agur lagunak, hemen gelditzegea. Beste tortilla tingo jau, ezta? Horiek. Agur.